Jose Maria Iparragirre Urretxun jaio zen 1820an. Lehenengo ikasketak Zerainen egin zituen bere osaba apaizarekin. Latina ikastera Gasteizera joan zen, eta handik Madrilera, familia guztia hara joan baitzen. 14 urte zituela, Gerra Karlista sortu zen eta ikastetxetik ihes eginda Gipuzkoako gudarostean sartu zen. Bergarako itunaren ondoren, 1829an, alde egin zuen. Frantzian ibili zen bere gitarrarekin kantari, jaialdiak biziki alaituz. Trapuak, trapu zaharrak atera, atera trapuak saltzera, nik erosten ditut modu honean. Napoleon hirugarrenak Frantziatik bota egin zuen, Marsellesa eta horrelakoak kantatuz, errepublikaren aldekoak berotzen zituelako. Suitzan, Alemanian eta Italian ibili ondoren, Londresera joan zen. Han zegoela, Espainiako enbaxadoreak pasaportea eman zion eta etxera itzuli zen. Baina Gernikako arbola eta halako beste kantu batzuk zirela eta, gobernuak pertsona arriskugarritzat hartu zuen eta alde egin behar izan zuen. Kartzelatik atera, fiskalen etxera, abisatu zidaten joateko berehala. Portugaletik herrira itzuli zen, baina berehala hartu zuen Hego Amerikarako bidea. Urez noa ikustera bai mundu berria, oraintxe bai naizela urrikalgarria. Argentinan eta Uruguain 23 urte igaro zituen artzain lanak eginez. Antxe ezkondu zen. Bere azken urteak Euskal Herrian eman zituen. O, Euskal Herri eder maitea, ara hemen zure semea, bere lurrari muin ematera, beste gabe etorria. Iparragirre nolabait esateko aitzindari izan zen. Kantuen, hitzaren eta musikaren sortzaile, kantautore genuen. Bere izaeragatik eta kantuen mezuengatik, gaurko abeslarien eta bertsolarien aitzindari izan zela esan daiteke. Forma berrietan elkartu zituen herri musikaren eta herri poesiaren indarrak. Baina kritika zorrotzak ere jaso zituen bere garaikide batzuengandik. Horra hor, Xenpelar Handiak jarri zion bertsoa. Iparragirrea bila dela, askori diota ditzen, eskola ona eta musika, hori hoiekin zerbitzen, nien azu ibiltzen, kantuz dirua biltzen, komedia ante moduan, debalde festa preparatzen dut, gogua dudan orduan. Eskola ona eta musika, bertsolaria gainera, gu ere zerbait izango gera, ola hornitzen bagera, zatoz gure kalera, baserritar legera, musika hoiek utzita. Errenterian bizi naiz eta egin zaida zu bisita. Euskal Herriaren eta Euskararen alde egiten zutenak ere miresten zituen Iparragirrek. Horren lekuko da, Jose Francisco Aizkibel, idazle, lexikografo eta hiztegigile azkoitiarrari jarri zion bertsoa. Espainian bada gizon bat, behar duguna maita. Francisco Aizkibel jauna, euskaldunen aita. Txit da gizon prestua eta jakintxua. Errespeta dezagun gure maixua. 20 eta 21 urtean bizi da Toledon. Izarraitzeko semea ez da beti lo egon. Liburuen gainean, lanean gau eta egun. Gure euskara maitea, galdu ez dezagun. Iparragirre, Zumarraga ondoko Itxaso herrian hiltzen 61 urte zituela.